Herri hau, oso txarto dago. Hostia. Badator! Zer mahatzen ari da? Izena bat dago, herri guztia egiten zehatzen ari dela. Eta nire bila dator. Ez da gerituko nahi duena lortu arte. Bi aste da ematze horrela. Eportzenatik gurbelak abatu ditu da. Eta jarretzen duen bakoitzean, desagertu ditu da. Ikusten duen guztia hiltzen du. Uma txikiak, agureak, eta nahi duen bakarra, nire usuntzitzea da. Goaz. Enboskada bat prestatuko diogu. Zezik dago. Eta han zubi bat dago. Alboetan ipiniko gara eskurtuta eta pasatzen denean agerriko gara. Bagoaz. Zure amaiera da. Zu ez zare herriko. Azkenean atzerritarra hor bertan hil zen, atropellatuta. Eta gogoratu lagunok, atzerri, otxarri.